eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Senide maiteok, gau santu honetan, Kristo gure jauna hilen artetik piztu denez gero, Eliza santuak dei egiten die mundu zabalean dauden bere seme alabei, elkarturik, erne eta otoitzean egoteko. Horrela, jaunari hitza entzunez eta haren sakramentuak hartuz, bere Paskoa elkartean ospatzen badugu, izango dugu itxaropen, harekin batean menperatuko dugula heriotza eta berarekin biziko garela beti eta beti jangoikoarengan. Egin dezagun otoitz. Jangoiko gure jauna, zure semea da munduaren argia, eta beraren bitartez eman diguzu zeure fededunoi, zeure argiaren distira. Bedeinka ezazu zu berri hau, eta iguzu Pasko jai hauetan zeruko gauzetarako suturik, arima garbiz betiko argiaren jaietara irits gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristoren argia, Kristoren argia, eskerra Momentu honetan bizten ditugu kandelak, baino argi zuziarekin, ez bere txirkoarekin, baizik argi zuzitik. Eta denok batera Jesus munduko argia abestuko dugu.
Jesus jainko gizona, zuri gure bizia. Hartu gure jaunona, gugera den guztia. Jesus gogoa argia, Jesus zinezko egia, Jesus beniko bizia. Gure bihotz barruan, piztu zure argia. Gaitezen gu munduan, argi jainkoz betia. Jesus bendigo
Postu bedi, postu oraintxe, zeruko aingeru taldea. Postu bitez, zerutar guztiak, eta Kristo berpiztuaren garaipena ospatzeko. Entzun bedi, salvamenaren irrintzi pozgarria. Alaitu bedi lurra ere, horrelako argi errainuz argiturik, eta benetako erregearen distiraz beterik. Ikus beza, nola izan diren usatuak lurbera guztiko ilunpeak. Postu bedi baita Eliza ama ere, horren besteko argi distira zapaindurik, eta herriaren oiu hotzez, dardar jarbedi Eliz barrua. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak gaunagan lauzkagu, eskerra jangoiko gure jaunari, egokita eta egokita bai eta zuzen, bihotzez eta gogoz oiuka gorestea, jangoiko ikustezin aita albuztiduna, eta haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Beronek ordaindu bai dio gure ordez, aita beti erekoari Adanen zorra, eta bere odol santu azkendu digu, aintzinako pekatuaren zigorra. Pasko jaiak ditugu, jai hauetan eskaintzen da egiazko bildotxa, bere odolaz fededunen etxeetako ateak sagaratzen dituena. Gau honetan jauna, atera zenituen zuk Egiptotik Israeldarrak, gure guraso zaharrak, eta itxas gorrian zehar, oinik busti gabe lehorre zeraman. Hauxeta gaua, Kristo eriotzaren kateak hautsinik, hilen artetik garaile atera zenekoa, jaiotzeak ez zuen izango guretzat baliorik, Kristoren salvamena izan ezik. Bai harrigarria zure guganako errukia, bai neurrigabea zure maitasun samurra, zerbitzaria erosteko semea ematea. Gau pozgarri honetan arrezazu aita honorrek, arratzeko gorespen opari hau,
Eliza santuak egiten bai ditu, bere zerbitzarien eskuz, argizari honen eskaintza ederrean. Hau bai benetan gauz oriontsua, zerua lurrarekin, gizona jangoikoarekin bat egiten denekoa. Zure izenaren aintzarako, bedeinkatua dugun argizari honek jauna, pizturik iraun dezala, Gabonetako ilunar urratzeko, eta zuretzatu zaigozo bihurturik, izarren argiarekin elkar dadila. Pizturik aurki dezala goizeko izarrak, iluntzerik ezagutzen ez duen artizarrak, zure seme Jesu Kristo gure jaunak, hilen artetik pizturik, gizadia bere pakearen diztiraz argitu zuenak. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldieta. Jesusen piztuera ospatzen ari gera. Errespeto sakonez, historian zehar jainkoak egin zituen harrigarriak entzun behar ditugu orain irakurgaietan. Israel herriaren hasieratik, azken egunetan, Jesusen heriotz eta piztueraren bidez gizakia salbatu duen arte. Historia hau, jainkoaren asmo salbatzaile hori, esker onez aztertu nahi dugu, eta salbamen hori gizadi osoari iritsi dakion berpiztuari eskatu. Eseri gaitezen eta hasi gaitezen hitz hori entzuten. Genesis liburutik. Hasieran jainkoak zerulurrak egin zituen, eta jainkoak esan zuen, egin dezagun gizakia geure antzera, geure irudiko, menpera ditzala itsasoko arrainak, zeruko hegaztiak, etxeko abereak eta lurreko narrastiak. Jainkoak beraz bere irudiko egin zuen gizakia, jainkoaren beraren irudiko egin zuen, gizaseme eta emakume egin zituen.
Eta bedeinkatu egin zituen jainkoak eta esan zien, zor itzazue umeak eta ugaritu, bete lurra eta izan beraren nagusi. Menpera itzazue itxasoko arrainak, zeruko hegaztiak eta lurrean dabiltzan piztia guztiak. Jainkoak esan zuen, begira, zuei ematen dizkizuet lurraren azalean diren hazidun landare guztiak eta hazidun fruitua dakarten zuhaitz guztiak. Horiek izango dituzue janari. Abere, zeruko hegazti eta lurrean dabiltzan bizidun guztiei berriz, belar ezea emango die janari. Eta hala izan zen, eta egindako guztia ikusi zuen jainkoak, eta oso ona zen. Jaunak esana, Jaunak esana zuzen beti, arek eginak sinesgarri. Deno? Zuzentasuna arek maite, bihotzonez du lurra bete. Jaunaren hitzak ditu egin, zeruak gauza guztiekin. Arbildu ditu itxasuna, eta esitu olatua. Bere jainkoa jauna badu, aberri ura baidoatxu. Goitik begira jaunatako, ikusten ditu gizon mono. Gure jaunaren zain gaudegu, berak guk lagun gordeleku. Errukiz jauna guri ager, zoran baituko itxarope. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztitun beti erekoa. Gauza guztiak harrigarriro egin dituzu. Egizu, zuk salbatutako gizon emakumeek iskus dezatela, alde guztien hasieran mundua egitea harrigarria izan bazen. Are harrigarriagoa dela, azken aldietan Kristo gure Paskoak eskainitako oparia. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eseri. Bigarren irakurgaia egingo dugu. Jainkoaren zintzotasunean du konfiantza osoa Abrahamek eskatu zion bere semea jainkoari eskaintzeko prest baitzegoen. Eta jainkoak seme bakarra herri haundi bihurtua itzultzen dio. Hala dio hasiera liburuak. Abraham recobra al hijo multiplicado en un pueblo. En él está Dios que se lo devuelve. Escuchemos del Génesis. Genesis liburutik. Egun haietan jainkoak Abraham aztertu nahi izan zuen, eta dei egin zion. Abraham, eta Abrahamek erantzun. Hemen nauzu, eta jainkoak. Hartzazu Isak zeure semea, hain maite duzun seme bakarra, eta zoaz
Moria lurraldera, eta eskain iezadazu erre opari. Nik erakutsiko dizudat mendi gainean. Eta biak batera zijoazen. Jainkoak esandako lekura iritsi zirenean, eskua luzatuz, aiztoa hartu zuen Abrahamek bere semea hiltzeko. Baina jainkoaren aingeruak hots egin zion zerutik. Abraham, Abraham! Eta Abrahamek erantzun, hemen nauzu. Aingeruak orduan, ez luzatu eskua zeure semearen gainera, ez egin ezer. Ikusi dut jainkoari begirune diozula, ez baitiozu zeure seme bakarra ere ukatu. Abrahamek begiak jaso eta ahari bat ikusi zuen adarretatik sastraka artean kateatua. Hartu eta erre oparitzat eskaini zuen semearen ordez. Berriz ere, dei egin zion jaunaren aingeruak zerutik Abrahami, esanez. Hau dio jaunak, hala ni jainkoa. Horrela jokatu duzulako, zeure seme bakarra ere ukatu ez didazulako, bedeinkatuko zaitut. Eta zure ondorengoak zeruko izarrak eta itsasbazterreko ondarra bezain ugari egingo ditut. Eta etsaien hiriez jabetuko dira. Zure ondorengoen bidez lurreko herri guztiak bedeinkatuko ditut. Nire esana egin duzulako. Jaunak esana Jauna ondarez nire zati, ta bera nire sorte ontzi. Nire horia zuk daukazu, nire sortea zure esku. Bizitzan zehar jauna daramat beti aurrea. Horregatik da nire nazai, ez dut egingo horrokari. Horregatik da nire poza, alaitasunez dut bihotza. Nire haragiak du hartzete, badut geroko itxarope. Zein bide dago bizirako, zurekin dut nik ikasiko. Mozez haseko nahi zulega, eta txeginez zure aurrera. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, fededunen aita, zure semetzako grazia isuriz, zure agintzariaren seme alabak ugaritzen dituzu lur guztian. Eta Pasko misterioaren bidez, Abraham, zure zerbitzaria herrialde guztien aita egin duzu, zeuk agindu bezala. Egizu arren, zeure herriak behar bezala jarrai diezaiola zure deiari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Israelen menpetasuna eta morrontza, askatasun eta zoriontasun bihurtzen du jainkoak.
Herri askatuak behin da berriz gogoratzen eta eskertzen du Jainkoak egin dion salbamena. Hala esango digu irteera liburuak. La liberación de una opresión histórica, la de Israel en Egipto, se hizo reflejo de todas las liberaciones. Dios vino en esta liberación al encuentro con su pueblo como Salvador. Escuchemos del libro del Éxodo. Irteera liburutik. Aldi hartan, jaunak esan zion Moisesi. Zergatik ari zatzaizkut oihuka. Esan Israeldarrei egiteko aurrera. Eta zuk jaso zeure makila eta luzatu eskua itsaso gainera. Erdibi egingo da itsasoa eta Israeldarrak erditik igaroko dira, oinik guztigabe. Nik setatzu bihurtuko ditut Egiptoarrak ondoti jarrai diezaizueten. Eta nire aintza agertuko dut Faraoiaren eta haren gudarostearen bizkar, haien gurdi eta zaldizkoen bizkar. Orduan jakingo dute Egiptoarrek neu naizela jauna. Neure aintza agertuko dudanean Faraoiaren eta haren gudarostearen bizkar, haren gurdi eta zaldizkoen bizkar. Israelen kanpamendu aurretik zijoan Jainkoaren aingeru atzealdera pasatu zen. Laino adarra ere leku aldatu eta atzealdean kokatu zen. Israeldaren eta Egiptoaren kanpamenduan tartean jarriz. Lainoa ilunpe bihurtu zen eta ezin izan ziren gau osoan elkarrengana hurbildu. Luzatu zuen Moisesek eskua itsaso gainera, eta janak eraginda ekialdeko haize indartsuak jo zuen gau guztian. Haizeak itsasoa lehortu zuen eta urak banandu egin ziren. Israeldarrak itsasoan barna sartu ziren oinek guztigabi. Ura ezkerreskuin zituztela arresi gisa. Egiptoarrak Faraoiaren zaldi, gurdi eta zaldizko guztiak Israeldarrei erasoka itsas erdiraino sartu ziren. Goizaldean jaunak zu eta laino aderretik Egiptoarren gudarosteari begiratu zion eta nahasmendua sortu zuen haren baitan. Gurdien kurpilak trabatu zituen, nekez mugitzen zirela utziz. Orduan, Egiptoarrek esan zuten, goazen iezi Israeldarren gandik, jaunari bai da haien alde eta gure aurka. Baina jaunak esan zio Moisesi, luzatu eskua itsaso gainera. Urak Egiptoarren gainera, haien gurdi eta zaldizkoen gainera bihur daitezen. Luzatu zuen Moisesek eskua itsaso gainera. Eguna argitzean urak ohiko lekura itzuli ziren, eta Egiptoarrek ihes egiteko ahaleginean urekin tupuzte egin zuten. Israeldarra berriz, oini guztigabe igaro ziren itsaserditik. Urak ezkerreskuin zituztela arresi gisa. Egun hartan, jaunak salbatu egin zuen Israel, Egiptoarren eskuetatik. Jaunak, Egiptoarren kontra erabili zuen ahalmen handia ikusirik, herriak begirune izan zion jaunari. Eta jaunagan, eta honen zerbitzari Moisesengan jarri zuten uste ona. Orduan, Moisesek eta Israeldarrek kantu hau abestu zioten jaunari. Kanta jaunari garaile nauzi dugulako, zaldita gurdi itxasperatu ditulako. Nire kemena, nire indarra, jainko jauna,
jainko eta beraduk goratuko. Aiten jainko da eta kantuz dut aipatuko. Zure eskuinen zara garaien oso bizko. Zure eskuina etxai guztien dunteziko. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, gure egunotan ere ikusten dugu zure lehenengo mirariak argitsu berritzen dituzula. Lehenago, herri bat faraonen menpetik atereaz erakutsi zenuen zeure indarra. Orain, herri guztiak salbatzen dituzu, bataioko uretan bizi berria emanez. Egizu, mundu guztiko herriak irits daitezela Abrahamen seme-alaba eta Israeldar berri izatera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Seri. Ur garbia isuriko dut zuen gain eta bihotz berria emango. Agintzari hau gertatzen ari da, baina itxaropenean. Gertaera bakoitza irudi eskasa da, jainkoak agindu duenaren neurria emateko eta giza itxaropenak behar lukeen lortzeko. Ezekiel profetak badu barrutik aldatzen duen indar baten berri. Jainkoaren espiritua ari da, sentipenak eta bizikerak berritzen. El profeta del desierto sabe que una fuerza que transforma desde dentro en un nuevo sentir y en un nuevo vivir se está manifestando el Espíritu de Dios, creador de su pueblo, que está naciendo siempre nuevo. Ezekiel profetaren liburutik. Honela mintzatu zitzaidan jauna. Gizaseme Israel herriak bere lurraldean bizi zenean, kutsatu egin zuen lurraldea bere jokabide eta egintza txarrez. Orduan, haien gainera isuri nuen neure zumina. Lurraldean odola isuri eta idolatriaz kutsatu zutelako. Atzerriko nazioetan eta lurraldeetan sakabanatu nituen, beren jokabide eta egintza txarren arabera epaitu nituen. Eta nazio haietara iritsi zirenean ere, nire izen santua belztu zuten. Jendea hau esatera bultzatuz, jaunaren herria dira eta haren lurraldetik irten egin behar izan dute. Orduan, nire izen santua garbitu nahi izan nuen, belztu egin baitzuen Israel herriak egon zeneko nazioetan. Esaiozu beraz Israel herriari, hau dio jaunak, ez dut hau zuengatik, Israel darrongatik egiten, baizik eta zuek egon zareten nazioetan belztu duzuen nire izen santuagatik. Santu agertuko dut neure izen handia, nazioetan kutsatua dagoena, haien artean zuek kutsatu duzuen nire izena. Eta zuen bidez, haien aurrean santu agertuko naizenean, orduan jakingo duten nazio haiek neu naizela jauna, dio jainko jaunak. Nazioen artetik hartuko zaituztet. Lurralde guztietatik bilduko eta zeuen lurraldera ekarriko. Ur garbiz, zipristituko zaituztet eta garbi geldituko zarete. Zeuen kutsadura eta idolatria guztietatik garbituko zaituztet.
Bihotz berria emango dizuet eta barnean espiritu berria ezarriko. Harrizko bihotza kenduko dizuet eta haragizkoa emango. Neure espiritua ipiniko dut zuengan. Eta gai egingo zaituztet nire legeen arabera ibiltzeko eta nire aginduak arretaz betetzeko. Zuen arbasoei eman nien lurraldean biziko zarete, nire herri izango zarete, zuek eta ni zuen jainko. Jaunak esana, eskerrak zuri, jauna. Bihotz garbia nigan sortu, arnaz bizkorra barne muinetan emadazu. Ez horrondo nik zure aurretik, ez zure arnaz santuak edo nire salbamenezko poza eman, arnaz zabala sendo ezazu, zuk neregan. Gaiztoak ditut argituko, bekataria zugan ahina, zaizu atsegin oparirik, ezenuke nahi herri oparia nik emanik. Bihotz hautsia dut oparik, koratu da zapaldua, egin dezagun otoit. Jainko jauna, indar alda ezina eta argi ilundu ezina. Begira ieza jozu bihotzonez, Eliza osoaren misterio harrigarriari, eta betidanik nahi izan duzun bezala, buka ezazu bakean gizon emakume guztien salbamen egintza. Mundu guztiak ezagutu dezala gauza miragarri hau. Erorita zegoena altxatua izan dela, zaharra berriztatua, eta dena lehengo neurrian ezarria. Diren guztien hasiera den zure seme eta gure jaun Jesu Kristori esker. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Seri. Aspaldian ez dugu aintza abestu, orain dugu garaia aintza abesteko. Abestu dezagun deno. Aintza zeruetan jaungoikoari, aintza zuri jauna, eta bakea lurrean haren gogoko gizone, baina handita eder zaitugulako, gorazu bedeinkatuazu, gorespentzuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jaungoiko aita guztia duna.
jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jangoikoaren bildotz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aitzazuri jauna, eskerrak zuri. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aitzazuri jauna, eskerrak zuri. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, gau santu hau Kristo hilen artetik piztuaren distira zargitu duzu. Gorde ezazu zeure Elizako seme alabetan zeuk emandako seme bihotza. Gorputzari maz berriztaturik, bete-betean zure zerbitzari izan gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Seri. Gizon egin zenean jainkoak hartu zuen gizatasuna eta salbamen asmoa, ez du inoiz ere bertan bera utziko. Gure bizitza jainkoaren heriotzari lotua baldin badago, Jesusen berpiztean ere berari itxatxia dago. Kristo hilen artetik piztu zenez gero, ez da berriz hilko. Cristo, una vez resucitado de entre los muertos, ya no muere más. Escuchemos de la carta de San Pablo a los romanos. San Paulo apostoluak erromatarrei. Zenideok, ez aldakizue bataioaz Kristo Jesusekin bat egin dugunok haren heriotzarekin egin dugula bat? Bataioaren bitartez berarekin heriotzan obiratuak izan gara, aintaren aintzaz Kristo hilen artetik piztu zen bezala, guk ere bizi berria bizi dezagun. Izan ere, berarena bezalako heriotzan harengan txertatuak izan bagara, halaxe izango gara harena bezalako piztueran ere. Badakigu lehengo gure izatea Kristorekin gurutziltzatua izan dela, bekatuzko gure izaera hori ezereztua geldi zedin, aurrerantzean bekatuaren esklabo izan ez gintezen. Izan ere, norbait hiltzen denean, bekatutik aske gelditzen da. Beraz, Kristorekin hil bagara, sinisten dugu bizi ere berarekin biziko garela. Badakigu Kristo hilen artetik piztuz gero ez dela berriro hilko. Herioak ez du harengan gehiago aginterik. Haren hiltzea bekatuarentzat behin betiko hiltzea izan baitzen, eta haren bizitzea jainkoarentzat bizitzea da. Berdin zuek ere, hartu kontuan, bekatuarentzat hilik zaudetela eta jainkoarentzat bizirik Kristo Jesusengan.
Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Emakumeen bilaketa etzen zuzena, baina bai zintzoan. Horregatik Jainkoa bera azaldu zitzaien. Jainkoaren doaia da fedea, baina borondate oneko gizonengan sortu eta garatuko dela. Esango digu orain evangelioak. Presta gaitezen evangelio hori entzuteko, aleluia abestuz. Aleluia, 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 Eskerrak eman jaun honari, haindu handia bere betiko errukia. Israeldarrek esanari, haindu handia bere betiko errukia. Aleluia, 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 jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Astearen lehenengo egunean, goizean goiz, hilobira joan ziren emakumeak, prestaturik zeuzkaten gantzu usain gozodunak hartuta. Eta harria hilobitik baztertuta aurkitu zuten. Sartu ziren eta ez zuten han Jesus jaunaren gorputzik aurkitu. Zer ote zitekeen ez zekitela, bi gizon agertu zitzaizkien soineko distiratsutan. Emakumeak ikaraturik, begiak lurrera begira zituztela, haiek honela esan zieten. Zer zabiltzate hilen artean, bizi denaren bila? Ez dago hemen, biztu da. Gogora ezazue Galilean zegoela esan zizuena. Beharrezkoa zela gizonaren semea bekatarien eskuetan utzia izatea eta gurutziltzatua, baina 3. egunean biztuko zela. Orduan oroitu ziren haren hitz haietaz. Itzuli ziren hilobitik eta guzti hauen berri eman zieten 12 eta besteei. Maria Magdalenak, Joanak eta Santiagoren Mariak eta haien beste lagunek esan zizkieten gauza hauek apostoluei. Hauei ordea, zorakeriak iruditu zitzaizkien berri horiek, eta ez zieten sinetsi. Baina Pedro jaikita hilobira joan zen lasterka. Makurtuta oihalak bakarrik ikusi zituen lurrean, eta gertatuaz harrituta joan zen.
jaunak esana. Kristau senideok, gau berezia guztiz, fedearen lehen gau hau. Dena da argia, ospaketaren hasiera sua erabili dugu. Jainkoak bere azken hitza esan du heriotzaren gainetik. Irakurgaietan entzun dugunez. Bizi berria eskaintzen zaigu uraren bidez adierazia, ondoren egingo dugun erritoa, bataio berritzea. Eta Jesus gure artean dago bizirik, bere mahaian parte hartzen dugun bakoitzean, Eukaristian. Jesus piztu da. Liturgiak hori dena adierazi nahi du, behin eta berriro, era batera eta bestera. Entzunako evangelioak, oso polite izateaz aparte, egokia dela iruditzen zait, bizitzen ari garen garai hauetarako. Emakume haiei, Jesusekin bizi izandako guztia zapuztu egin zitzaien Jesusen heriotzarekin. Uste zutena, bizi izan zutena, maitasunura, esperantzaura, mundu berri baten hasiera ura, Jesusen ondoan bizi izandako duintasunura, era berri batean jainkoaren ganako hurbiltze ura, dena zapuztua. Geratzen zaitzaien gauza bakarra, Jesusen oroimena. Honek bihotzean utzitako arrasto sakona. Eta Jesusekin bizi izandakoa ezin ukatuz, Jesusen gorpuari azken agur duina ematera doaz. Pentsa zertan geratu ziren Jesusek hainbeste gizon emakumeengan sortutako ametsak. Berri onaren aldarrikapenak, jainko aitaren aurkezpenak, mundu eta herri berri baten hasiera ura, justizia eta errukiaren ilusio haiek, gorpu hautsi bat besterik ez da Jesus orain. Heriotzak dena desegindu. Goratzarre baten azaltzen da. Askorentzat jauna, zu hila zaude. Eta hori, ez da garai bateko kontua. Hori gaur egungo kontua da. Con la muerte en cruz de Jesús, quedó patente a la vista de todos que todo era un cuento. A las mujeres del Evangelio solo les queda el recuerdo entrañable de lo vivido con él y quieren dar a su cuerpo un final decente y cariñoso. Y ya está. Eta aranon, ez dakiten nondik eta nola, badira arrasto arraro batzuk ulertezinak. Hilobia irekita aurkitu dutela, utxik gainera, eta aranon eta ez dakiten nortzuk diren gizaseme moduko haiek, zer esaten dieten. Jesus ez dagoela han, eta piztu dela gainera. Berri harrigarria,
ez sinestekoa, guztiz ustez kontrakoa. Hori besteri baino ez dago jakiterik. Ez dute ezer ikusi. Jesus bera ez zaie agertu, ez diote entzun. Baina izan da zerbait, lehendik hankaz gora zegoena, hankaz gorago jartzen duena. Eta normala den modura, inork ez die sinesten. Ez da Jesusen ikasleek ere. Nork sinetsiko die, eren egun denek ikusi baizuten ze gertatu zen. Cuenta el Evangelio que hemos escuchado que las mujeres se topan con unas señales extrañas. La piedra movida, la tumba vacía y unos personajes como ángeles, dice, que les dicen que no busquen allí a Jesús, que allí no está, que ha resucitado. Cosas extrañas e incomprensibles, como para no creer. Y aunque a él no le han visto ni oído, esta novedad pone patas arriba lo que ya estaba patas arriba. Y como es natural, nadie las cree, ni siquiera los discípulos de Jesús. ¿Quién les va a creer si quedó patente delante de todos lo que sucedió 2 días antes? Y sin embargo, se ha abierto una brecha en el mundo, en este mundo que quedó cerrado con la muerte de Jesús. Bai, zirrikitu bat ireki da. Jesusen heriotzak munduan dena itxia utzi bazuen, pitzadura berria ageri da orain emakumeaien lekukutasunarekin. Pitzadura txikia. Ez handia, baina guztia dena alda dezakeena. Berri honek dioena ez dago kontrolatzerik. Ez da arrazoiketarik hau ala dela demostratuko duenik. Ez dago argudiorik emakume hauek diotena egiaztatuko duenik. Baina munduan, gutako bakoitzarengan Jesusek piztu zituen amets oberenak ez dira ameskerietan geratuko hemendik aurrera. Historian zehar, galtzaile gertatu diren gizon emakume guztien oihuek badute erantzuna Jesusengan. Jesusena ez da amets zoro bat izan. Jainkoa berekin baizuen erabat, ez bazirudien ere. Naiz eta guk ez ikusi, eta inork ezin sumatu gurutzean Josita hilik ikusi genuenean. Y ahora emergen de nuevo los recuerdos en aquellas mujeres de las palabras de Jesús. Aquellas palabras enigmáticas que no entendían o que no entendíamos, o que las procesábamos desde otros esquemas más plausibles, más a la moda, más entendibles, las bienaventuranzas, lo de la semilla que tiene que morir para dar fruto, el reino que viene desde abajo y desde dentro, los pobres que son preferidos de Dios, y sobre todo aquellos gestos y aquellas palabras que Jesús hizo en aquella cena sobre el servicio y sobre su destino de muerte y resurrección, aquellas palabras que nadie las entendió entonces. Y retomamos las grandes promesas de Dios, las hemos leído del Antiguo Testamento, la creación, el éxodo, la vuelta del desierto. Resulta que son verdad y son reflejo de la gran verdad, la definitiva palabra dicha por Dios en Jesús. Por ello, cualquier acto de amor
de justicia, de perdón, de misericordia, cualquier acto pequeño, por mínimo que sea, tiene ahora un valor de eternidad, porque esa brecha rompe el cascarón del mundo que se cierra sobre sí mismo y se abre a la novedad de Dios como nunca en Jesús. Y esto tiene su vertiente propia en cada uno de nosotros. Nuestros miedos, nuestras dudas, nuestras incoherencias, nuestro pecado, no son la última palabra sobre nosotros. Por ello, si nos abrimos a lo que nos cuentan los testigos, si dejamos abierta la posibilidad del Dios de Jesús en nuestras vidas concretas, todo cambia. Es la fe que se sustenta en Jesús resucitado, no en nuestros méritos, o en nuestros logros, o en nuestras medallas. Una fe humilde, pero que cambia del todo nuestra vida y la del mundo. Gau santu honek guztia aldatzen du. Ez dago demostraziorik, baina gure amets zorreena baino indar eta eragin handiagoa du gaur ospatzen dugun misterioak. Oso berri apala, baina guztiz eraginkorra. Ospa dezagun pozez, benetan, humilki, egiaz. Aleluia, Jesus bizi da. Gure bataioko eskaintza berritu behar dugu. Bataiatu gintuztenean ez genuen geure eskaintzarik geuk egin. Gaur berritu dezakegu gure asmoa, Jesus berpiztuari jarraitzeko gogoa. Cuando nos bautizaron, otros expresaron nuestro deseo. Hoy queremos manifestar al resucitado que Él es el Señor de nuestro corazón. Bendecimos el agua y recibimos luego el agua bautismal. Senide maiteok, egin dezaiogun otoitz jainko gure jaunari, bataila horren oroipenez, gure gainera isuriko den ur hau bedinka dezan. Berak berrizta gaitzala hartu dugun eukari espirituari beti leial izan gakizkio. Jauna gure jainkoa. Begira, gau elizkizun honetan bildu den zure herriari. Eta gure sortze harrigarria eta gure salbatze harrigarriagoa ospatzen ditugun gau honetan, bedinka ezazu ur hau. Zuk sortua da, lurrari bere erne indarra emateko, eta gure gorputzari garbitasuna eta atsegina. Zure errukia emateko bide ere egin duzu ura. Uraren bidez askatu zenuen zeure herria morroi lokarrietatik, eta basamortuan egarriak kendu zenion. Uraren bidez, erakutsi zuten aldez aurretik profetek, zuk gizon emakumeekin egindako elkargo berria. Uraren bidez, Kristok Jordan ibaian santu egin zuenean, berriztatu zenuen gure pekatari izaera, jaiotza berria dakarren batailoan. Ur hau izan dadila gure batailoaren oroigarri, eta sar gaitzala Pazko gau honetan batailatuak izango diren gure anai arreben pozetan.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senide maiteok, Pazko misterioaren bidez, Kristorekin hil eta obiratuak izan gera. Berarekin bizi berria bizi gaitezen. Horregatik, Garizumako ekitaldiari azkena ematerakoan, berri ditzagun bataio santuan agindutakoak, eta Satanasi eta haren egitei uko eginez, Eliza Santu Katolikoaren jarraitzaile zintzo izango garela hitz eman dezagun. Uko egite aldiozue Satanasi, hau da, jainkoa ukatzen den pekatuari, munduan pekatuaren ezaugarri den gaitzari, egiaren itxukeria den hutsegiteari, maitasunaren aurkakoa den indarkeriari, maitasunik eza agertzen duen berekoikeriari uko egite aldiozue. Bai, uko egiten diogu. Uko egiten aldiezue haren egintza guztiei, hau da, zuen gorroto eta bekaizkeriei, zuen alperkeria eta axolarbekeriari, zuen beldurkeria eta fidakaizkeriei, zuen ilunaldi eta sinez gaizkeriei, zuen zuzentasunezari eta norkeriei, zuen materialismo eta atseginkeriei, zuen sinismenik, itxanopenik eta maitasunik ezari, uko egite aldiezue. Bai, uko egiten diegu. Uko egiten aldiezue haren lilurakeria guztiei, hau da, zuen buruak besteenak baino hobetzat edukitzeari, besteak baino gehiago zaretela uste izateari, zuengan uste gehiegi edukitzeari, oso onak zaretela eta ez daukazuela jaunarengana bihurtu beharrik uste izateari, jainkoarengana joan beharrean, gauzetan eta erakundeetan gelditzeari, uko egite aldiozue. Bai, uko egiten diegu. Sinisten alduzue jainkoa eta ahal guztiduna zerrulurren egilea? Sinesten dut jauna, sinesten dut. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Jaungoiko ahal guztidunak, Jesu Kristo gure jaunaren aitak, uraren eta Espiritu Santuaren bitartez, jaiotza berria eta pekatuen barkamena eman digunak, berak gorde gaitzala Kristo gure jaunarengan betiko bizitzarako. Amen.
Gure bataioaren oroigarri, urez zirtatuko gaitu orain meza emaileak. Bataioko ponte maitetik, askatzaile datozuna, erabat berrituko gaitu, urrauen espiritua. Jesus berpiztua bitarteko dugula, eta duain oroz bedinkatuak izan garela jakinik, egin dezagun pozik otoitz mundu guztiarentzat gau honen edertasuna eskatuz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna munduko gizon emakume guztien alde egin dezagun otoiz. Bat bera ere ez dadin gau honen pozetatik kanpora gelditu. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Munduko herri guztientzat eta gure Euskal Herriarentzat bakea eska dezagun. Gau honek elkartasuna eta senidetasuna indartu ditzan guztion artean. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gau santu honetan beren bataioa hartu duten guztien alde. Espiritu Santuaren biziera berriak gizatasun betera eraman ditzan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Aita santu, gotzain eta herrietako agintari guztien alde. Denak Pasko argitan berriturik egiazko zerbitzari izan daitezen. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gau santu honen poza ospatzen ari garenon alde. Gaur hemen ospatzen dugun piztuerak gure bizitza osoa berpiztu dezan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna
pozez gainezka egiten dizkitzugun eskari hauek. Zabal ezazu mundu guztira gau santu honen bedeinkazioa. Zure seme eta gure jaun berbiztuaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onarkauna eskaintza honekin batera, zeure herriaren otoitzak. Pasko misterioetan hasi duguna, zure indarrez betiko bizitzarako sendogarri izan dakigu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunaka dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokita bai eta zuzen, zu jaun hori beti gorestea. Baina poz handiagoz, Kristo gure Paskoa, hil eta eskainia izan den gau honetan. Berau da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotsa. Bere heriotzaz gure heriotza ezereztu, eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean.
Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santua zara bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen. Eta zu ari zara beti eta beti zure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalik beraz jauna eskatzen dizugu santu egin ditzatzula zure espirituaren indarrez oparitarako ekarri ditugun ogi eta ardo hauek. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol izan daitezen misterio hauek berak esanda egiten ditugunez gero. Berak, saldua izan zen gau hartan, ogia hartu eta zuri eskerrak emanez bedinkatu zuen, zatitu eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliza harturik, zuri eskerrak emanez, bedinkatu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Eta piztu zera lapauna, zu berriz etorri arte, autokoa berriko da. Horregatik, jauna, guk zure semearen nekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu opari bizi eta santua. Begira jauna zeure elizaren eskaintza honi. Ikus eskaintza honetan zurekin paketu gaituen Jesu Kristoren oparia. Iguzu jauna zure semearen gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesu Kristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari. Zure aukeratuekin zerua irits dezagun. Lehenengo Andre Maria Jainkoaren ama beti Birjinarekin.
Jose bere bere senarrarekin, zure apostolu eta martiri doatsuekin, Asisko Frantzisko eta Klara santuekin eta santu guztiekin. Badakigu hauen bitartez, zure laguntza izango dugula nahi eta beti. Gu, zurekin baketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, sinesmenez eta maitasunez bete ezazu zure eliza. Zure zerbitzari Frantzisko gure aita santua, Fernando gure hartzaina, beste hartzain eta apaiz guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztizona, ekarri zuregana mundu zabalean banaturik dabiltzan zure seme alabak. Hildako gure senideak eta mundu honetatik zurekin adiskide joan diren guztiak, harritzatzu bihotzonez zure zeruan. Guk ere sinisten dugu zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiotzu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez honekin eta honengan. Zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Amen. Ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeru eta zareana, santu izan berizure izena, etor berizure reinoa, egin berizure baina, zeruan bezala gurean ere. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zeuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogun bakea elkarri.
Jaungoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua. Errukia Jaungoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua. Errukia Jaungoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua. Aiuzu parea. Ona hemen Jaungoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak gu Jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxea sartzen. Baina esan. Jauna gure jainkoa, bete ingaruaz, zenu lurren egile, bete ingaruazu, guztien salbatzaile, bete ingaruazu, gure jabe zarata, bete ingaruazu, gure jabe zarata, bete ingaruazu. Jesus, jainko semea, bete ingaruazu, gure gatik hil zara, bete ingaruazu. Aita piztu zaituta, bete ingaruazu, gure artean zaude, bete ingaruazu, gure artean zaude, bete ingaruazu. Espiritu Santua, bete ingaruazu, bizian bizigarri, bete ingaruazu, poze maile bikaina, bete ingaruazu, malkoetan pozgarri, bete ingaruazu, malkoetan pozgarri, bete ingaruazu. Egin dezagun otoitz. Izurre zaiguzu Jauna zeure maitasun espiritua, Pasko sakramentuez ase gaituzunok, zure maitasunean bat eginik bizi gaitezen. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Hil zinela hotz egiten dugu. Piztu zinela sinesten.
Zatoz, Jesus jauna. Espero dugun salbamenaren lehen fruitua Eukaristia da. Azken egunean, Kristo datorrenean, gu ere berarekin agertuko gera, mundu berriko hiritar. Jainkoarekiko batasuna eta elkarrekiko senidetasuna, jainkoak egin digun bere eskaintzaren emaitza dira. Kristorekin bat egin dugun aparia da Eukaristia, eta gero emango zaigun azken aintzaren adierazgarria. Jainkoak berak indartuko digu Eukaristia bakoitzean sortzen digun itxaropena. Ni naiz ez beldurtu. Pasko zorion onak iraun dezaigula beti. Hala pozik adierazten dizue eta deseo dizuegu Arantzazuko anaidiak. Agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakean, aleluia.